Arratsaldeon guztioi, ordu biak pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unean ikusi duzuenez gaurkoan azaroaren 30ko greba feminista orokorra hizpide izan ere hainbat sindikatuk eta mugimendu feministak azaroaren 30ko grebaren deialdia erregistratu dute. Astearte honetan Nafarroan zaintza sistema publikoa, unibertsiala, doakoa eta kalitatezkoa izan dadin. Ekine Pedriati mugimendu feministako kidea. Oraintxe bildu gara, Nafarroan greba erregistroa egiteko, Euskal Herriko mugimendu feministak deitu duen azaroak 30ko greba feminista orokorra, lehen aldiz Euskal Herrian, badakigu erronka handia izango dela, baina, hilabeteak daramatzagu honetan lanean, eta orain, azken txanpa geratzen da. Laster helduko diogu bueltan goiz honetan greba feminista orokorra buruzeko Nafarroan egin den erregistroari, lehenago baina Iruñatik bertatik bada besterik, udaltzaingoak 59 urteko gizonezko bat atxilotu du 3 emakumezkori sexu erasoak egiteagatik. Astelehen arratsaldeko 3 une ezberdinetan gertatu ziren erasok, Carlos Hirugarrena eta Gazteluko plazaren artean. 1937 eta 53 urteko 3 emakumezkori odartu zitzaien atxilotua eta ukituak egin zizkien bularrean. Erasoaren berri izan da, udaltzaingoak operazioan abiatu zuen hiriko erdigunean eta gizonezkoa txiki zuten arratsaldeko 6ak aldera. 59 urteko gizonezko bat. Delitu aurrekariak dituenak gainera. Bestalde udaltzaingoak jakinarazi duenez, 27 urteko beste gizon bat atxilotu du goizaldeko 3etan Arrotxapea auzoanaren aurkako atxilotze agindua zuten, kautelazko neurriak urratzea egotzita. Bada indarkeria matxistaren inguruko azkenak aipatuta, Ipar Euskal Herrian Donibane Garaziko herriko etxea okupatu dute herrigintzako bikidek Okzitanian gertatzen ari den goseetan egarri greba baten sustenguz. Izan ere, Tolosa eta Kastres hiriak lotzeko autobide bat eraikitzeko proiektuaren kontra gose greba hasi zuen Tomas Brail militanteak irail hasieran ordutik beste 15 kide batu dira gose grebara eta astelenean horietako 3 egarri greba ere hasi zuten. Goizean agiri baten bidez jakinarazi du herrigintza kolektiboak Donibane Garaziko herriko etxea okupatu dutela. A69 errepidea egitaren kontra bestalde, elkarretaratzea deitu du Ostia kolektiboak biharko arratsaldeko 6etan egingo dute protesta, Baionako herriko etxearen aurrean. Kolektiboak proiektu hori gaitzetzi du. Esanez, klima krisia gero eta azkarragoa den garai honetan duela 30 urte abiatutako proiektuak ez duela zentzurik. Azaldu legez, autoari eta gas isuriei ematen die lehentasuna beste garraio moten kalterako. Gehitu dute gainera, hiri handien garapena ahalbidetzen duela herri txikiagoen kaltetan eta horren gainetik 400 hektarea lur suntsituko dituela naturaren, herritarren eta laborarien kaltetan. Lurraren altxamenduek deitu duten ekintzara batzeko deia ere egin guztiak. Izan ere, urriaren 21 eta 22an autobideren obrak blokeatzeko deia egin dute. Ambulantzietako langileek 3 eguneko lanuztea abiatu zuten atzo eta gaurkoa bigarren greba eguna dute. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan hitzarmenaren negoziazioaren blokeoa salatzeko protestak egin dituzte goiz honetan eta horietako batean Bilbon istiluak izan dira ertzaintzak langileen eserialdi baketsu baten aurka kargatzean. Irudietan ikusten denez, gutxienez pertsona bat atxilotu duten eta beste batzuk arrastaka eraman dituzte. Labek pertsona baten identifikazioaren berri eman du ere. Horrez gain, greba batzordeak ohar bat argitaratu du Osasun Garraioko patronalak eta Urkulluren gobernuak egindako zoritxarreko adierazpenak deituratzeko. Izan ere, joan den astelehenean salatu zuten piketek galarazi egin zutela Bizkaian gutxieneko zerbitzuak betetzea sektoreko grebaren lehen egunean, baita ambulantzia baten eragindako kalteak ere.
Bestaldetik Euskal Herria Bilduk gogor kritikatu du Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldundiek indarrean jarri asmo duten fortuna handien gainek zerga eredua. Koalizio Abertzaleak azaldu duenez, zerga horretan proposatzen diren tipo gehienak ondare zergako berdina dira eta horren bestez 16 milioi eurotik gorako ondarea dutenek baino ez dute gehiago ordainduko. Horregatik iritzi dio potentzialitate osoa kendu zaiola eta aberatsen neurrira eginda dagoela. Gauzak hala Euskal Herria Bilduk aurka bozkatuko du aldundietan. Orduan zein da egoera lurralde bakoitzean, bada Bizkaian onartu egingo da EAJak eta PSek gehiengoa dutelako batzar nagusietan. Gipuzkoan eta Araban aldiz Elkarrekin Podemos Iuren esku dago, PPek momentuz aurka egingo duela esan duelako. Araban Voxen botoa ez litzateke erabakigarria izango. Zerga berriak eskaintzen dizkigun aukerak ez direla baliatzen. De facto, hustutzen dela zerga berriaren potentzialidade guztia. Zergatik, transposizioa egiterakoan, estatu mailan ahalbidetzen diren tipo berriak ezarri ordez, mantentzen direlako ondare zergan kontemplatuta zeuden tipoak. Beraz, diru bilketa mantenduko litzateke. Soilik tramorik altuenean, 16 milioitik gorako diru ondarea daukaten personentzat hor bai 3,5ko tipoa ezarriko litzateke. Baina beste guztiak, beste kontribuyente guztiak salbuetsita gelituko ziren, ez lukete jasoko inolako zerga igoerarik. Gaizlatuta berriz itsasoratzeko prest da Itamari Euskal Erreskate ontzia, ohi bezala Burrianako portutik aterako da Mediterraneo itsasora misio humanitarioan migratzaileak erreskatatzera. Azken baimenaren zain dago, beraz, egunotan hori jaso eta berehala abiatzea espero da. Ontziak aurten egindako 3. misioa izango da. Ia 300 pertsona erreskatatu zituzten eta beste 162 lagundu. Guztira beste 10 aldiz aritu da ontzia Mediterraneoan erreskate lanetan. Kristina Kanpo ontziko soroslarekin hitz egiteko aukera izan dugu eguerdian, adi. Batera ginen Burrianako portutik, tripulazioa 3 aste segon da Burrianako portuan itsasontzia eta prestatzen eta bere burua prestatzen eta gu voluntarioak 2 aste igaro ditugu bertan, formakutzarekin eta baita gure burua eta guztion artean talde indartsu bat egiteko. Honekin nazioarteko gaietan murgilduz joan den larunbatean lehertu zen Palestina eta Israelen arteko gatazka Gazako milizia palestinarren erasoaren ostean. Borroken ondorioak baina Palestina osora zabaldu dira. Presoen eskubideen aldeko Adamer erakundeak salatu duenez larunbatetik ugaritu egin dira presoen eskubide urraketak eta haien aurkako zigor neurriak hartu dituzte hainbat espetxetan. Horrez gain, urriaren 7tik eten egin dizkiete kanpokoekiko harremanak.
Honekin astearteko lerroburuak aipatuta iritsi da eguneko argazkeri heltzeko unea. Azaroaren 30ean greba feminista orokorrera deituta daude herritarrak eta gaur erregistratu dute deialdia Nafarroan. Mugimendu feministako kideek eta ELALAB, STEILAS, SKN, Etxalde eta CGT sindikatuetako ordezkariek egin dute erregistroan Nafarroako jauregian. Zaintza eskubide unibertsal gisa aitortza dute xede. Gauzak horrela gertutik jarraituko ditugu greba feminista orokorraen ondik norakoak, izan ere gaur Nafarroan egin bezala Bihar, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan erregistratuko dute azaroaren 30eko greba mugimendu feministako kideak eta ELALAB, STEILAS, SKN, Etxalde eta CGT sindikatuetako ordezkariak izango dira Eusko Jaurlaritzaren Bilboko egoitzan hitzorduaren esperoan, baina Iruñan garelan bada besterik. Euskal Herria Bildu, Geroa bai, PSN eta Zurekin Nafarroa Iruñeko udal taldeek adierazpen bat aurkeztu dute gaur Carlos Salvador UPNeko zinegotziaren jarrera gaitzesteko. Herritarrekiko harremanetarako, partaidetzako, adinekoekiko harremanetarako, hezkuntzako, berdintasuneko eta kultura aniztasuneko udal gobernuko arduraduna izakin urriaren 5eko osoko bilkuran emakumeen aurkako indarkeriari buruz egindako adierazpen negazionistengatik arbuiatu dute haren jokaera. Adierazpen horiek Iruñean indarkeria matxistaren aurkako borrokari kalte egiten diotela adierazi dute oposizioko udal taldeek. Gainera Salvadorrek ez ditu adierazpenak zuzendu, esan du emakumearen aurkako indarkeria ororen aurka dagoela eta baita beste indarkeria mota guztien aurka ere. Azkenerako aurrera atera da berdintasun zinegotziaren aurkako arbuio adierazpena. Euskal Herria Bildu, PSN, Geroa bai eta Zurekin Nafarroaren aldeko botoekin, UPNek eta PPek kontrako botoa eman dutelarik. Oposizioko taldeek gogoratu dutenez, indarkeria matxista da emakumeen artean heriotza goiztiarren lehen arrazoia matxismoak hil egiten duela azpimarratu dute eta lehen mailako gai politikoa izan behar duela prebentzio, arreta eta erreparazio politika eraginkorrekin milaka emakumeren eta haien seme-alaben sufrimendua amaitzeko eta gizarte parekide batean aurrean egiteko. Gaitzezpen adierazpenean oposizioko taldeek Kristina Ibarrola alkatari eskatu diote berdintasun politiken eskuduntza Salvador jaunari kentzea. Ordea urruti joan gabe, Nafarroako udal eta kontzejuen federazioko batzarrak gehiengoz hautatu zuen Euskal Herria Bilduko Tafallako alkate Xabier Alkuaz presidente. Euskal Herria Bilduko Laura Aznalen arabera oso albiste ona da bere biziko garrantzia duten erronkei aurre egiteko. Politikoki onartu zuen negoziazio luze baten emaitza izan zela eta gaineratu zuen urrats bat dela indar aurrerakoiak sendotzeko erakunde guztietan. UPNren ustez PSNek Euskal Herria Bildurekin duen akordioaren lehen ondorioa da pasaden ostiralekoa Madrilgo negoziazioekin erlazionatu zuen modu honetan. PSNek aldiz ukatu egin zuen loturarik, baita Iruñeko udalerako zentsura mozioaz hitz egin izana ere. Nafarroako udal eta kontzejuen federazioaren lehendakari berria izendatu zuten ostiralean, hori oso berri ona da guretzat, hautaketa hori urrats berri bat da Nafarroan eremu aurrerakoi bat sendotzen joateko eta beharrezkoa eta baliagarria berebiziko garrantzia duten erronkei heltzeko. Euskal Herria Bilduk udal ordezkaritza handiena dauka eta udalgintzak
eguneroko kudeaketa politikoaren barruan merezi duen balioa eta posizioa izan dezan lan egingo du. Ordea UPNeko Javier Esparzak badaki aurrera aterako dela foru hobekuntza berritzeko lantaldea eta atzo goizan aurreratu zuen bertan parte hartuko dutela. Aldez aurretik aldaketa teknikoak egiteko prest daude, baina gaur egungo estatusa ez dute aldatu nahi, bat bera ere ez. Antzera PSNek azaldu zuen egungoaren moduko Nafarroan nahi dutela. Joan den astean PSNek Euskal Herria Bilduk Gero Abaik eta Zurekin Nafarroak erregistratu zuten lantaldea osatzeko eskaera eta atzo goizean bide eman zion parlamentuko mailaren eta eledunen batzordeak. Behin hori eginda, foru erregimeneko batzordean eztabaidatuko da ura sortu edo ez. Sinatzaileek gehiengoa dutenez lantaldeak aurrera egingo du. Gauza korrela Nafarroatik Euskal Autonomia Erkidegora salto Elkarrekin Podemos Ziuko Eusko Legebiltzarreko bozeramaile Miren Gorrotxategik ziurtatu du Euskadi Irratian egindako elkarrizketa batean Jaurlaritzako lehendakari Inigo Urkulluk oso errespetu gutxi erakusten diela langile publikoei eta sindikatuei esaten ari delako ezkutuko interesak daudela antolatu dituzten grebetan. Bestaldetik Elkarrekin Podemos Ziuko bozeramaileak esan du Urkulluk Eusko Legebiltzarreko hauteskundeak aurrera ditzakeela, otsaiera edo martxora behar bada. Hartara ez lirateke egingo Europako Parlamenturako bozekin batera ekain hasieran. Hori esan da Gorrotxategik garbi utzi du lehendakari gai izateko prestasun osoa duela Elkarrekin Podemosen primarioak egiten dituztela gogoratu du dena den. Bai, primarioak ezinbestekoak dira gure espazioan. Primarioak egin behar dira, bai edo bai. Eta primario horien prozesuan, printzipioz nik nire burua militanten esku uzten dut. Ni militantek uste baldin badute, aurkeztu beharko nintzakela, ni aurkeztu ingo nintzateke. Ni prestutasuna aurkezten dut, eta gero hortik aurrera zer gertatzen den. Momentuz, hori da nire gauzak aldatuko espaliera bintzat asko, ni preste egongo nintzake bertan parte hartzeko. Aipatu legez, datorren urterako daude aurre ikusita Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak eta PSek martxan jarri du jada lehendakari gaia hautatzeko prozesuan. Bihartik urriaren 18 bitartean bermeak jasoko dituzte hautagai bat baino gehiago aurkeztuz gero. Hauteskunde primarioak urriaren 29 egingo dituzte eta bigarren itzulia behar izanez gero azaroaren 5 egingo dute. PSren arabera hauteskundeak oso garrantzitsuak izango dira, maiatzeko udal eta foru bozetan eta uztaileko Espainiako gortetarako bozetan emaitza oso onak lortu ondoren. Entzun jarraian Eneko Andueza, PSeko idazkari nagusia. Denon buruan zeuala posibilidade hori agerian zeola, eta ilusio handiz, aurkezten naiz, hori, lehendakaritzarako hautagaia izateko. Ni beti prudente izatea gustatzen zait, ez dakit norbaitek aurkeztuko dan ala ez, aurkezten bada, oso ondo horretarako daude gure alderdiko estatutoak eta erramintak, hautagaitza horiek erabakitzeko, eta normaltasun oso sartuko nuken norbait aurkezten baldin bada. Bestelako gai batzuei heldutan, Ondarroako Lekitioko eta Markinas Hemengo udalek lan eskaintza publiko bateratu bat aurkeztu dute 3 udalerrietako udaltzain lanpostuak egonkortzeko eta eredu komunitario bateranzko bidea jorratzeko. Jakinarazi dutenez, eskaintza propio bat osatzaren helburua da, tokian tokiko ezaugarrietara egokitutako udaltzaingo eredu bat garatzea eta bide horretan ezinbestekotzat jo dute euskara erabiliko dela bermatzea. Ondarroako alkate Urtzalkortak azaldu du prozesua udaltzainentzako ohiko lan eskaintza publikotikat geratzeak herri txikien beharrizanei erantzungo dien proiektu bat sustatzea duela xede. Polizia eredu zurrunetik aldenduta izan ere adierazi du eurek badituztela beharrizan berezi batzuk. Zehazki, Alkortak nabarmendu du
soslai herrikoiago bat duten udaltzainak nahi dituztela. Azken hilabetetan, mahai gainean egon den eztabaidari Alkortak xehatu du, haiek sustatu nahi duten ereduak ez duela barne hartzen delinkuentzia hain gutxi duten udalerrietan suzko armak erabiltzeko aukera. Egun udalerri horietan ez dute pistolarik erabiltzen, baina Eusko Jaurlaritza lantzen ari den lege dekretu batek haientzat ere bete behar bilakatu lezake pistolak eramatea. Ostera Bizkaitik Gipuzkoara igeldotoki erakunde txiki bihur daiteke 2024ko martxoan Donostiako udalak dituen epeak betez gero. Astearte honetako gobernu batzordeak erakunde hori sortzeko proiektua onartu baitu. Dokumentu hori udal ordezkarien eta Igeldoko herri kontseiluaren arteko akordioaren emaitza da, eta duela 5 urtetik 15 egunera duela urte betetik 15 egunean behin egin dituzten bileren erantzuna da. Aspalditik ageri da Igeldo nortasun propioa duen biztanledun gune bezala. Denboran zehar Donostiarekiko menpekotasuna izan zuen arren, estatus berezi bat mantendu zuen harik eta 1863an Donostiari behin betiko lotu zitzaion arte. 1980etik aurrera saiakera berriak izan ziren Donostiarengandik bereizi eta udalerri propioa sortzeko. Foru dekretuak izaera hori aitortu zion eta udalerri modura sortu zen 2013an bertan. Dena dela 2016ko Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren sententzia batek bertan bera utzi zuen foru dekretu hori. Sententzia horren ondoren desanexioaren bidea itxi bazen ere, Igeldo eta Donostiaren arteko harremanak bideratzeko aukera ezberdinen artean toki erakunde txikia sortzeko aukera mahai gainean jarri zen, 2020tik aurrera. Toki erakunde txikien erregulazioa hainbat lege eta maila baxuagoko arauetan jasotzen da. Eta azken urteetan udal ordezkarien eta Igeldoko herri kontseiluaren artean egindako bilerek emaitza izan dute. Igeldo toki erakunde txiki bihur daiteke 2024ko martxoan, Donostiako udalak dituen epeak betez gero. Astearte honetako gobernu batzordeak erakunde hori sortzeko proiektua onartu du. Itxaropena daukagu noski ez, hilabete batzuk barru Gipuzkoako Foru Aldundiak Igeldoko tokiko erakunde txikiaren sorrera onartuko duela. Astearte honetan onartu ondoren dokumentua abenduko osoko bilkurara eramango dute, eta ondoren herri galdeketa egingo dute Igeldon. Galdeketa hori ez da lotesla izango, baina bai oso garrantzitsua dokumentua berresteko. Azkenik Aldundiak eman beharko dio proiektuari legezko eta ekonomiazko oniritzia martxan jartzeko. Gauzak horrelan gatazketara saltoa aipatu dugu Lerroburuetan, bigarren greba eguna dute gaur ambulantzietako beharginek. Euskadiko ambulantzietako langileek hitzarmen berri bat aldarrikatzeko bigarren greba eguna burutu dute. Azken 2 urteetan erosalmenaren 13% galdu dutela salatu eta patronalek 2,2% igoera baino ez dutela eskaini baieztatu dute. Bien bitartean, Eusko Jaurlaritzak Ambulantzias Gipuzkoa eta Lapao enpresentzat zuzentzen duen finantzaketa 30% igo dela salatu dute. Erosalmenaren berreskurapena eta lan baldintzak Osakidetzako langileen baldintzekin parekatuko dituen hitzarmen berri bat aldarrikatzen dute. Patronalei negoziak eta blokeatzea leporatu diote. Urte eta erdiz negoziatzen egon eta gero funtsezko hobekuntzarik eskaini ez dituztela baieztatuz. Hitzarmen ez dugulako, orain dela 2 urte edo urte eta 9 hilabete bukatu zen, eta ultraaktibitatea daukagu, baino berez Eusko Jaurlaritzak erda negoziazioan sartzen, eta patronalak eskaintzen diguna da oso minimo batzuk, datorren urterako 2,5% igoera berez, eta erdu hitz egiten ez da kontu soziali buruz, ezerrez. Aparte, daramagu arazo pilo sektore honetan, oso prekarioa dago orain dela urte askotatik. Eusko Jaurlaritzak negoziazioaren parte aktiboa izatea aldarrikatu dute, patronalari geldotasuna egotziz. Kalitatezko zerbitzua emateko sektorea guztiz publikoa izan behar dela ere adierazi dute. Ezarritako zerbitzu minimoak neurriz kanpokoak direla salatu eta egindako piketeek zerbitzu horien lana oztopatu izana ezeztatu dute sindikatuek. Aldi berean grebaren bigarren egunean, ertzaintzak langileen aurka oldartu dela salatu dute ere. Asteazkenean 3. greba eguna burutuko dute. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ambulantzietako langileek legebiltzarraren aurrean elkartuko dira hitzarmen duin bat aldarrikatzeko.
Eta Araban garela, bada besterik Gasteizko Michelin Espainiako lantokien arteko batzordetik aterako da Erne. Gasteizko Michelineko langileek zentroarteko batzordetik ateratzeko erabakia hartu dute 1237 baiezko bozkekin. Behin emaitzak ezagututa, Gasteizko langileen batzordeak lantokien artekoa uzteko mekanismoak abian jarriko ditu. Zentroartekotik ateratzeko prozesua burutzen denean, negoziazio kolektiboari buruzko erabakiak Gasteizko langileen batzordean hartuko dira. Orain emaitza errespetatu behar dugu eta, prozedura ez da bapatekoa izango. Orain eskatu beharko diegu zentroarteko komiteari irten nahi dugula eta, hau prozedu ez da luzea izango, baina, denbora eramango dugu oraindik. Eta berehala, hasiko gara hemen lan egiten eta hemen erabakitzen gure lan baldintzak. Erabakia ekoizpenaren murrizketan iragarpena ezagutu eta aste batera hartu da. Zuzendaritzak Gasteizko lantokiak 2000 gurpiltona ekoiztari utziko diola iragarri zuen pasa den astean, taldeak langileengan konfiantza galdu duela argudiatuz. ELA, LAB, ESK eta CGT sindikatuek iragarpena langileengan presioa egiteko egin zela salatu zuten. Behin emaitzak ezagututa, presio hori gainditzea lortu dutela baieztatu dute eta langileek hartutako erabakiarekin pozik agertu dira. Eta honekin nazioarteko gaiei helduta esan dugu lehenxeago ere Aita Mari erreskate ontzia prest dago laster berriro itsasoratzeko. Misioa Europako migrazio itunberriak izan dezakeen noraezari buruzko kezka sakon batekin abiatzen da, non 40 astez errefuxiatuak atxilotu ditzake edota gobernuei aukera eman liezaieke errefuxiatuen onarpenari uko egiteko isun txiki baten truke. Deportazioak ere areagotuko lirateke eta jarraituko du ondoko erregimen autoritarioak finantzatuz gure kostaldera iritsi aurretik migratzaileak eta asilo eskatzaileak atxilotzearen eta itzultzearen truke. Itsas salbamendu humanitariotik ikuspegi gizatiarragoa eta solidariagoa eskatzen diegu Europan asiloa bilatzen dutenei. Itun hau atzera pausoa da Europar Batasunaren funtsezko balioen defentsan eta berrikusi eta aldatu egin behar da errefuxiatu guztien giza eskubideak eta duintasuna errespetatzeko. Ordea, eguneko berriekin bukatzeko, Gasteizko mintzalaguna tailerretan parte hartzeko izena emateko epea zabali dago jadanik. Izena ematea Gasteizko gizarte etxeetan eta euskaltegietan egin daiteke urriaren 15 bitarte. Euskara hobetzeko eta lotsa galtzeko programak 7 eta 9 lagun bitarteko taldeak osatuko ditu gutxienez, astean behin elkartuko direnak adixetasunetara. Eguneko berreak ala gurean gaur magazineko elkarrizketa nagusiarekin utziko zaituztegu jarraian ez galdu. Amabiterdiak dira eta eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea, heldu da. Eta hortarako gaurkoan gurekin dugu, Irati Iziar, Euskaltzaleen topaguneko lehendakari berria. Kaixo Irati eta ongi etorri. Eskerrik asko. Kike Amonarrizek lekukoa eman dizu, nola hartu duzu erreleboa? Oso pozik. Emozio nagusia da, postasuna,
bai, maitasun asko gainera jasotzen nabil, azkenengo 2 asteetan, jende asko zoriondu nau, zoriondu du topagunea baita ni aukeratzeagatik, baina batez ere poza. Ardura ere, noski, ez da bakarrik Kikeren atzetik edo ordez natorrelako, topaguneak ere badaukalako, badaukalako ibilbide bat, badauka indar bat, badauka referentzialtasun bat euskalgintzan, eta horren ardura topagunearen irudia edo bozgorailua izango naizelako. Baina lasaitasuna baita, topagunea ere badalako nor ni egon gabe. Ez naute behar kasu horretarako, esaten den moduan. Mugimendua martxan dago, trena martxan dago, lantalde egonkor bat dago, proiektu bat badago, orain gainera kongresu bat egingo dugu, aurrera begira jarriko gaituena. Orduan, ni laguntzera nator. Eta gero, ardura alde horretatik baita bertigoa noski, badakit laguntzera natorrela, eta batez ere, baina orokorren pozik, oso pozik. Euskaltzaren topaguneak 25 urteko ibilbidea badu, eta aipatu duzu gainera, zu, zarelegia da irudia edo, baina lantalde oso bat dagoela zuratzetik, eta imaginatzen dut lantalde horrek babesa ematen dizula ere. Azkenean, topagunea, euskaltzalean topagunea, euskaltzaleak biltzen dituen Euskara Elkarteen federazioa da. Orduan, kopuru orokorrak edo volumen edo ikusteko, esaten duguna da 85 elkarte, 85 bazkide ditugula, 400 langile bazkideekin lortuta, eta 400.000 kide inguru ditugula. Orduan, horrek ere, kopuruan ematen du, bagarela nor. Baina gainera gaitasuna, erakutsi dugu euskalgintzan ere diskurso bat eta eragin bat ere sortzeko. Eta, alde horretatik topagunea esan dakoa. Gaur egun, badanor, eta horregatik ere gure buruari jarri dizkiogun erronkak, eta horrek izango direnak gero kongresuan landuko ditugunak, ez dira barrurako bakarrik izango. Ez da bakarrik kongresua, ez barne kohesiorako izango. Euskal gizarteari eta euskalgintzari ere ekarpen bat egin nahi diogu. Arro eta pozik zaudela saldu duzu, ala ere kargoak bertigoa ere ematen du, baina zu ibilia zara topagunean, ez da? Hori da bai, ni berez Gasteizko Geu elkartetik nator, Geu elkarteko kidea espalditik baita, bertako lehendakari izan ez azken urteetan, hemendik musu bat elkartekide guztiei, eta hor ikasketa batzuk ere bai jaso ditut noski, jende askok ere badaki UEUko langilea naizela, Udako Euskal Unibertsitatekoa, hor ere ikasi dut ze importantea, ze indartsua da gainera dan borondatezko lana. Orduan, bi alma mater horietatik, topagunera salto egitea, salto nolabait esan naturala edo izan daiteke, esan alda, baina ikasketa horretatik natorrelako, horrek ere niri segurtasuna ematen dit, baiezkoa ematerako orduan. Gasteizen ibilizaren lanian azaldu duzu, Oñatin jaio zinen, baina gasteiztarra zara, eta zehazki periferiako ikuskera ekarri nahi duzu euskalgintzara, ez da? Bai, hori da, Oñatin jaiotakoa, baina txikitan familia Gasteizera aldatu zen, lan kontuengatik. Orduan berez, nire haurtzaro eta ibilbide guztia Gasteizen egin dut, bertan bizi naiz baita. Eta gainera beti kontatzen dut, ni euskaldun, euskaltzale Gasteizen bihurtu nintzen. Oñatin euskalduna nintzen, baina modu natural batean. Gasteizera joan nintzanean konturatu nintzen zer den euskalduna izatea ez gune oztopatzaile baten, zer esfortzu eskartzen duen. Orduan horregatik nire euskalduntasuna Gasteizi zor diot. Gero horregatik ere, murgildu nintzen Gasteizko euskalgintzaren mugimenduan, Geu elkartea, Lazarga elkartea, Txosna, eta hortik ibili naiz askotan, eta hortik borondatezko lan horren eta militantzia horren ikasketa hori jaso dut. Horregatik, Araba eta Gasteiz balioan jarri nahi duzu, ezta? Hori da. Horrek erakutsi didana, gero da, kontrastea ikusi dudalako topagunean bertan, beste bazkide batzuekin elkarrekintza horretatik, periferiak, euskararen periferiak ere, badaukala zer esana, badaukala gauza interesgarriak eskaintzeko, eta, hortik, nire aurkezpena egin nuenean, topaguneko presidentzia honetarako esan nuen, nik uste dut euskararen periferiak ere badaukala zerbait interesgarria, eta hori balio hori ekarri nahi dut elkartera.
Zure izendapenaz gain beste nobedade bat ere iragarri zenuten, izan ere topaguneak aro berri bati ekingo dio, zetasunik eman aldi guzu? Berez hori kongresuarekin batera egingo dugu. Orain dela 10-12 bat urte aurreko kongresua egin zen, bigarrena zena, hortik 10 urtetan gure iparrak eta izan diren lan hildoak eta sortu ziren, bitartean ikusi dugu baita euskal gizartean nola joan den aldatzen, pandemia bat bizi izan dugu bitartean, orduan orain sentitu dugu, alde batetik badaukagula indarra eta bestetik beharra ere kongresu bat egiteko. Baina esan dakoa, kongresu hori gainera modu berezi baten egingo dugula. Ez da bakarrik topagunearen kongresua izango, euskal gizarte osoari, euskalgintzari eta euskararen munduan mugitzen gaituzten guztioi egingo digu ekarpena kongresuak. Eta horretarako, batera jauzi dinamika edo esperimentua egin dugu. Batera jauzi aipatu duzu, 14 kidez osatutako talde bateko, dagoeneko, abian jarri du dinamika hori, zein da dinamika horren helburua? Batera jauzi berez, izen berezia dauka, enkarriko dut, jendarte laborategi bat da. Orduan, topaguneren zuzendaritzak erabaki zuen kongresu hori diseinatzerako orduan dinamika berri bat nahi zuela. Ikusten dalako batez ere 21. mendera begira jarri behar garela. Erronka berriak ditugu, gizarte globalizatu bat, individualizazioa, ikusten da gure lan eremua ere nola aldatzen duan, eta horretarako ideia berriak behar genituela. Aldaketa teoria, metodologia erabiliko genuela erabaki zen zuzendaritzan, eta aldaketa teoria hori lantzeko gonbidatu genituen 14 pertsona. 14 pertsona aldaketa teoriaren taldera egia edo deitzen dena, eta hor dinamizatzaile baten bitartez landu dugu erronka horiek bideratzen edo lagunduko gaituzten hildo batzuk edo baldintza batzuk. Horrela esan da, oso abstraktua ikusten da dena, orduan, lehenengo lana izan zen, pentsatzea, zer da lortu nahi dugun aldaketa. Azkenean kongresu bat egiten duzu, aldaketa bat sortzeko, provokatzeko. Aldaketa hori bideratzeko, ze baldintza eta hori diseinatzeko. Orduan, zen nahi dugu aldaketa da euskararen erabileran jauzi bat, goranzko jauzi bat. Hori zen, batera jauzi dinamika honei jarri genion erronka edo helburua. 14 pertsona horiekin dinamizatzaile oso indartsu eta oso lan dinamika oso exigentea izan da, 2 asteburutan konbibentziak egin behar izan ditugu, ni neu ere egunez bertan, 14 pertsona horien artean euskararen mundutik aparteko jendea egon da, orduan asko izan da entzute aktibo bat, etorkinak egon dira, euskalgintzatik kanpoko jendea, jende erdalduna, gainera bitartean ere kontraste taldeak ere egin dira, 200 pertsona inguruko kontraste taldeekin egon gara. Orduan, hemen amaieran jaso den txostentxo hau, oso landuta dator, oso kontrastatuta, baina egia da baita ez da testu akademiko bat, da batez ere ideien multzo bat, eta hemen gurari bat dago. Orduan, honetatik, kongresurako txostena liseritu dugu eta osatu dugu kongresuan landuko duen txostena. Orain bertan ezin dudan askoz aurreratu, ze topaguneko bazkideekin lantzen gabiltza. Bestelako gai bati buruz galdetu nahi dizut, hezkuntza legeari buruz alegia, emandakinak dagoeneko aurkeztu dituzte, ez dakit nola ikusten duzu egoera, hezkuntza legeak aurrera egingo du, agintaldi honetan indarrean sartuko da, gaurkoan eneko Anduezak esan du, EH Bildu ez dela ezinbestekoa akordio horretan, nola ikusten duzu egoera? Bai, begira, justo, bai batera jauzin da baita kongresuan aurkeztuko dugun txosten honetan ere, ikusten dugu euskaldun hiztunak sortzeko prozesu sistemiko bat izan behar dela. Hezkuntza da bat, hezkuntza arautua bat izango da, baina sozializazioa ere oso importantua da, eta baita nola ez, hezkuntza ez arautua, eta horrekin lotuta euskaltegiak, eta baita helduen euskalduntzea. Orduan, hezkuntza legearen lanketa ikusten dugu oso importantea dela, estrategikoa dela euskararen erabileran ere jauzi bat emateko, horrekin batera, sozializazioa eta helduen euskalduntzearekin batera. Topaguneak batez ere lan egiten du eta lan egingo du sozializazio eta euskalduntze horretan laguntzen.
Orduan, gure ustez, topagunea kontseiluaren parte gara, kontseiluko kide moduan, eta euskararen hezkuntza legearen inguruan egon diren dinamika guztietan ere parte hartu dugu, batez ere ikusten dugulako modu sistemiko baten ulertu behar dela euskaltzaletasuna eta euskalduntze prozesua. Eta euskaraz gabiltzala, euskararen kontrako oldarraldia badagoela argi dago, kontseiluak manifestaziora deitu du. Nola ikusten duzu egoera, bitarte hortan gainera, Madrilgo Kongresuan orain euskaraz egin daiteke, Europak bidea abiatu du, Europan bidea abiatu da, euskara ofizialtzeko, eta ikusteko dago, zer gertatzen den, baina gurean Euskal Herrian sarri, Euskal Herritarrek ez dute eskubide hori. Hora da, begira, diagnostikoa zeuke egin duzu eta gainera konpartitua da. Euskararen bizi berritzean lanean hainbat urtetan dihardugun guztiok kezkatik ikusten dugu guztia. Egia da, oldarraldi bat dagoela, hor ere mugimendu politiko batzuk daude, eta gainera oldarraldi honek egindako lan guzti hori ez baian jartzen du, eta gainera batez ere ondorioak bizikidetzan ditu. Ez da bakarrik hizkuntza gutxituaren mugimendu Europar horretan, munduko mugimendu horretan ere badaudela, ez bakarrik Espainian, Frantzian da beste eraso batzuk ere badaudela. Baizik eta ikusten dugu justizia soziala, hizkuntza berdintasuna eta bizikidetzaren kontrako mugimendu bat dela. Orduan, kongresuan eta euskara ofiziala erabiltzea eta hori oso ondo dago, ikusten dugu simbolikoki indarrandiko mugimenduak direla, baina honek ere badakigu nolako kontraesanak sortzen dizkigun. Nafarroan adibidez, parlamentoan ez dalako posible euskaraz egitea, edo Ipar Euskal Herriko herritar batek bere udalarekin agian ezin duelako euskaraz egin. Orduan, badaude aurrera pausuak, noski, eta horiek ere egin behar dugu, baina ikuspegi global oso importantea da. Azkenean, hau guztia bizikidetza, hobeto bizitzeko gizarte bat da, gizarte mugimendu moduan planteatzen duguna, orduan, euskararen kontran egiten den guztia, bizikidetzaren kontran egiten dena bezala ulertzen dugu, horregatik da hain importantea, kontseiluak egin duen deialdi horri erantzutea. Mugimendu sozial moduan eta kalean ikustea, kalean erakustea ez gaudela gustora, ez gaudela prest hau onartzeko eta gure eskubideak direla, baina bizikidetzaren alde egingo dugula lan. Lehen aipatu duzu, batera jauzi dinamikaren nondik norako batzuk, ikusentzunezkoen kontsumoa biderkatu da erderaz, eta hori bada erronka berri bat, ezta? Eta hor daude bat artean globalizazioa, individualizazioa, ez dakit nola erantzun aldiegun erronka berri horiei? Horrere begira, hainbat dinamika sortu dira, kezka daukagun guztiok ikusten ditugu, plataformak euskaraz, begira orain primeran ere sortu da, edukiak sortzen gabiltza, edukiak sortzeko gaitasuna badaukagu. Hori ere nik uste dut azpimarratzekoa da. Euskal Herriak eta Euskaldunak eta oso sortzailea gara, eta badaukagu ezagutza, badaukagu teknologia, hau guztia egiteko. Orain da konsumoa, eta konsumoa ere konturatu behar gara eta ulertu behar dugu, ez dela naturala. Hau ere sortu egin behar dela, konsumo hori eta bultzatu egin behar dela eta konstienteki kontsumitu behar dugula. Dena gure kontra dagoelako, globalizazioa, mundializazio hortan, beste hizkuntza askoz ere indartsuagoak ditugulako gure inguruan, eduki gehiago daukatenak, baliabide gehiago dituztenak. Baina guk badaukagu gaitasuna, hori sinestu behar dugu, kalitatezko gauzak egiteko, behar ditugun gauza horiek ere sortzeko, gure mundu ikuspegi horretatik, eta hori konsumitzea gure esku dago, guk bakarrik egin dezakegu. Aipatu duzu kontsumoa, autua dela, agian autu politikoa izan beharko luke kontsumo hori bultzatzeko. Hori da, azkenean, hizkuntza politika aipatzen denean, beti pentsatzen dugu hori dela administrazioak egiten duena, baina hizkuntza politika hiztun guztiok egiten dugu. Ze hizkuntza erabiliko dugun, aukeratzen dugun bakoitzean. Azkenean, deno garelako elebidun ero elanitzak. Orduan, hiztun gisa, norberak aukeratzen du momentuan behar duenaren arabera ze hizkuntza erabiliko duen. Eta kasu honetan, euskararen kasuan, hizkuntza gutxitua izan da, hori esfortzu bada. Eta badakigu, kostatzen dela, ez dela erresa,
baina badaude bideak, egingarria da, eta konsumoaren erabileraren moduan, konsumoaren kasuen ere, hizkuntz politika da. Lehen aipatu duzu, kongresoaren inguruan ezin duzula zetasun askorik eman. Hala ere, ez dakite azaldu aldizkiguzun, zeintzuk izango dire gai nagusienak edo zentralak kongresu horretan? Bai, kongresura azkenean batera jauzitik eraman ditugu 5 baldintza nagusiak, batzuk bai dira oso topagunekoak, oso gure mugimenduarekin lotuta daudenak, kezka handia daukagulako besteak beste aktibazioan. Euskaltzale aktibatuen mugimendu bat gara. Euskaltzale horiek elkartetan biltzen dira eta hori federazioa ekartzen da. Baina badakigu gizarte mugimendu guztietan desaktibazio bat ere gertatzen da bilela. Orduan, kezketako bat hortik dator. Baina gero beste kezka nagusia da justu hori, Euskararen erabileran pauso bat egin nahi dugu, pauso hori egiteko ikusten dugu sistemikoki pentsatu behar dugula, gizarteko elementu ezberdinak hartu behar ditugula kontutan, azkenean eraldaketa sozial bat sortu nahi dugulako. Orduan, alde batetik bai egongo da, ze garrantzitsua den sareak sortzea, pertsonen arteko sareak. Sare horiek sortzerako orduan ere ze garrantzitsuak diren, hizkuntza minak ere kontutan hartzea. Baita ikusten dugu euskaldun berri horiek sortzerakoan edo perfil ezberdinak daudela, perfil berriak sortu direla euskaldunen artean, eta perfil horietarako ere identitatea emango dion iruditeri bat ere sortu behar dela, eta hau guztia barnebiltzeko, lehen esan dakoa, euskaldunak sortzeko sistema universal eta orokor bat egon behar da, eta honetarako itun eta akordio politiko berrituak behar ditugula. Gutxi gero bera, horiek dira titularrak nolabait esateko, horren inguruan egingo dugu lan. Gainera, erabakitzeko tarte bat ireki duzue kongresura bitarteko denboran, ezta? Eta erakundearen hurrengo hamarkadetako lan ildo eta estrategiak definitzeko edo, ez dakit nola doan? Bai, hori ezinbestean. Hau kongresu bat da, bazkideek erabakitzen dute mugimenduaren da kasu honetan federazioaren hildoak. Orduan, aurrelan bat egin da, batera jauzi egin da, kongresuaren txostena osatu da, eta orain bazkideekin kontrastatzen gabiltza. Bazkideak esandakoa, berez dira euskara elkarteak. Orduan, euskara elkarte horiei dokumentazioa banatu zeie, dinamika ezberdinen bitartez eta formazio ezberdinen bitartez, hau trasladatzen saiatuko gara, bestela horrela bere horretan batzutan oso abstrakto gelditzen da baita, orduan dinamiken bitartez landu egingo dugu eta ekarpenak eskatuko zaizkie. Hau da, hasierako txostena bezala, ekarpenak oso garrantzitsua da topagunearentzat tokian toki lan egiten dugula. Euskara elkarte horiek laguntzen digute Euskal Herri osoaren ikuspegia izan da, tokian toki lan egiten. Behar ezberdina direlako, Oionen, Altzurukun, Trapagan edo Andoainen. Orduan, ikuspegi horretatik, bazkidekin landuko duguna da batez ere hori, orain ekarpenak eskatu, eta ahalik eta modu adostuenean iritsiko gara azaroaren 18an kongresura. Azaroaren 18an orduan kongresua, lehen euskaren kontrako oldarraldia hitze egin dugu, kontseiluak manifestaziora deitu du, ez dakit nola egin aldiogun aurre euskaldunok euskararen kontrako oldarraldi horri? Lehenengo pausua, azaroaren 4an agertu behar gara hemen Bilbon, eta kaleak hartu behar ditugu. Batez ere erakusteko, hau ez dela 3-4 erakunderen edo ez dela bakarrik epaileen gauza bat, ez dela bakarrik administrazioan lantzen dena. Euskaldun guztioi afektatzen digun egoera bat dela. Baina ez bakarrik euskaldunoi. Azkenen gizarte mugimenduetan eta gizakion eskubideen inguruan, eskubide sozialen inguruan lanean dabilen edon hori afektatzen dion oldarraldi bat da. Azkenean, lehen aipatutakoa, justizio soziala, bizikidetza da eskatzen duguna, aldarrikatzen duguna guk euskararen bitartez landuko duguna. Baina badaude beste mugimendu batzuk, baztertuekin, migranteekin, emakumeekin ere, justizia soziala eta bizikidetza ere lantzen dutenak. Orduan, horrelako edozein oldarraldi, edozein eskubideren kontra doazen oldarraldiak, bizikidetza horren kontra egiten diren erasoak dira. Orduan, deialdia da hori, lehenengoa, azaroan 4an, kaleak hartu behar ditugu, erakutsi behar dugu
kezka daukagula, ez gaudela konforme, gure eskubideak direla bizikidetza bat nahi dugula, gizarte mundu hobeago bat nahi dugula, eta hori dela berez gure helburua, eta deialdia euskaratik, aparte euskaratik kanpo, euskararen inguruan gabiltzan guztiontzako dela. Eta bukatzeko Irati, lehen aipatu dugu ez da, Europan euskara ofizialtzeko bidea ireki dela. Imaginatu, demagune Europan euskara ofiziala bihurtzen dela, baina Euskal Herrian hainbat lekutan euskara oraindik ez da ofiziala. Ez nolako irakurketa egin dezakegu horren inguruan? Bai, hori da, horbe kezkatik edo politikek eta azkenean herrialde ezberdinetan banatuta egotea gure moduan ez, estaturik gabeko herri bat garelako olako inkongruentziak sortzen ditu. Alde batetik batzutan bai da ofiziala eta estatus bat dauka, beste batzutan ez da ofiziala, gainera ez da bakarriko ofiziala, gutxitu eta baztertua dago, baina gero, orduan, olako egoerei ere aurre egiten ikasi behar dugu, batez ere, 21. mende honetan ez dakigulako zer gertatu daitekeen, ikusi dugu baita politikak eta estatuak eta nola mugitzen diren, orain dagoen oldarraldi atzerako hori ez genuen espero, badakigu euskara betik egon dela ez aspiratua, baina mugimendu atzerakoi hau mundu mailakoa da. Orduan, ez gara isla bat, mundu mailako dinamiketan mugitzen gara, orduan ofizialtasuna oso importantea da, baina ikusten dugu baita ez da nola baita esan, bai da azken helburua, kasu batzuetan ez dagoenean, baina ez da bakarra. Beste gauza asko ere lortu behar ditugu, euskara bizi berritzen jarraitu nahi baldin badugu. Eskerrik asko, Irati Iziar, Euskaltzaleen topaguneko lehendakaria gaurkoan gurekin izateagatik eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, nahi duzuen arte. Eta honekin bai iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak, edo nola ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte. Ongi etorri emesaiora, gaurkoan gabe berriz, Ainara eta biok, ni miren, bakizute amatasun eta hitz egiteko goz, baina amatasunak edo amatasunak pluralean, beti esatu duen bezala, baina ez amatasuna ere bada amatasunaren parte, ez? Azkenean gauza bat ez delako besterik gabe. Zergatik zara ama? Galdera gutxitan entzuten da gure jendartean, aldiz noizko edo zergatik ez zara, akaso gehiago entzuten da, gaur egun oraindik. Hasteko esango dut, nik betidanik